Gaur, 6 komunikazioak entzungo ditugu, bakoitzarentzako 10 minuto. Denborarekin zorrotzak izango gara, mesedez ez lutzatu, gero tarte bat izan behar dugulako galderak egiteko. Ados? Bale, orduan hasiko gara lehenengo ahozko komunikazioarekin. Hemen dugu Jose Ramon Arriandiaga, berak aurkeztuko du fibrilazio ventrikularra idiopatikoren errezidiba berantiarra, desfibriladore ezargarria jarri eta gero. Lan txikitxoa da, Gurutzetako Ospitaleko Kardiologia Gezoritxoan, Fisiologiako unitatean, jarraipena aukiko dana, hau da zatitxo bat, denengo zatitxoa, ez? Asmoa da, handia hogitea, ikerketa hor. Eta, titula esaten duenez da, dakigunez, arrimia mota hor, kanalopatia baten ondorioa da, ez? Gogatzen baduzue, lau kanalopatia daude, ez? Brugada, kute luzea, kute laburra, eta hau, ez? Eta ikerre ventrikularra idiopatikoa, ez? Eta, zorionez, desfibriladorea agertu zenetik, arrimia honen pronostikoa hilgarria zen, ez? Desfibriladora agertu aurretik, ez? Espazio hiltzen lehenengo episodioan, errezidio batean, zoritxarrez hiltzen ziren, ez? Ez oso gazteak zirenean, edo pertsona hauek, edo drama itzelak, ez? Esaten ziren, ez? Eta, zorionez, desfibriladori esker, pertsona hauen pronostikoa aldatu da, ez? Hobetu da, noski. Jakina zan, posibilitatea errezidioa gertatzeko, ez? Oso handia zela, baina, noski, hiltzen zirenez horrelako errezidioa batean, ez zegoen argi errezidioa berantiarra zelan zen, ez? Bagenekien, errezidioa oso maiz agertzen zela, lehenengo episodioa pairatu da gero, urrengo hilabetetan maiz agertzen zela errezidioa hori, baina ez da ezagutzen zer gertatzen den beranduago, eta desfibriladora, gaur egun desfibriladora daukaten ez, hori gaur egun ezagutzen da, errezidioa horiek errezidioa berantiarra dauden eta zenbat, eta zelan gertatzen dira, ez? Lan honekin hori ikertu nahi da. Dira, hau da, gutxera orain azaldu dana, ez? Lehenengo 3 urtetan jakina zan errezidioa maila handia zela, baina hortik aurrera ez dago argi, ez? Eta helburua hori da, ikustea ea errezidioa berantiarra ea zelangoa da, eta ea ze faktorek ere bai, determinatzen duten errezidioa horiek, ez, berantiarrak. Horretarako, 22 paziente desfibriladora, arrimia mota eta desfibriladora daukaten 22 paziente sartu dira ikerketan. Ikusten duzuenez, sexuari buruz 10 emakumezkoak dira, eta bataz besteko adina nahiko gazteaz, 42 urtekoa. Eta jarraipena, 17 urtekoa izan da orain arte, urte horien artean. Eta, ikusten duzuenez, 13 berreritze edo errezidioa egon dira. Lehenengo hilabetetan eman dira gehienak, lehenengo 72 hiletan egon dira gehienak, eta gero berantiarrak ere bai egon dira gutxiago, baina egon dira ere bai. 84 eta 106 hilen artean, 3 errezidioa. Errezidioa gehienak ikusi da emakumezkoetan eman dirala. Gizon batek ikusitun 2 errezidioa, emakume batek 6, beste batek 3 eta hirugarren emakumeak 1. Ondorioa da, hori ideia hori errezidioa gehienak goiztiarrak direla mantenetzen da, baina ere bai kontuan hartu behar da
berantiarrak ere bai badaudela. Eta ikerketa txikitsu honetan oso kasu gutxi dira ateratzeko, ondoriak ateratzeko honek dela markatzen du tendentzia bat. Gero, handitu ezkero ikerketa agian tendentzia hori ez da manteniduko. Baina ikusten da, emakumezkoetan, frekuentzia, erresiba berantiarrak pairatzeko frekuentzia handiagoa dela. Ez, arrimi hau, pairatu ezkero. Eta hori da guztia. Eskerrik asko. Bueno, mila esker, Jose Ramon. Orain, Jon Larruskain aurkeztuko du lesioak goi mailako futbolean emakume eta gizonen arteko konparaketa. Bueno, egunon. Ni doktore gaia naiz, Euskal Herriko Unibertsitateko Leioako kampusean. Genetikako eta fisiologiako departamentuan egiten dut lan. Eta, gure ikerketa taldearen helburua da, futboleko lesioak ikertzea, deskribatzea, arrisku faktoreak ezagutzea eta helburua lesioak prebenitzea. Zergatik lesioak prebenitu? Ondorio eskorrak dituztelako taldeen errendimenduan, koste ekonomiko oso handiak, eta batez ere kezkagarriena, etorkizunean osasun arazoak jasateko arriskua handitzen dutelako. Orduan, gizonezkoak oso ikertuak izan dira futbolean, baina emakumeetan oso ikerketa gutxi daude. Eta orduan, atletik klubekin batera, ikusi genuen aukera polita, konparaketa hau egiteko, eta emakume eta gizonen arteko ezberdintasunak deskribatzeko. Eta helburua izango litzateke pixka bat, gero, informazio honekin, prebentzio neurriak, emakume eta gizonen beharretara egokitzea. Orduan, zer egin genuen? Bai emakumen lehenengo taldean eta gizonezkoen lehenengo taldean, 2010-tik 2015-era, 5 denboralditan zehar, talde medikuak erregistratu zituen denbora galera eragin zuten lesioak. Hau da, behintzat entrenamendu bat edo partidu bat galtzea eragin zuten lesioak. Eta baita ere esposizio denbora. Hau da, jokalei bakoitzak entrenamendu eta partidu bakoitzean jardundako minutuak. Eta gaur pixka bat hitz egingo dugu konparaketa hau, lesioen inzidentzian, larritasunean eta baita ere lesio mota espezifikoetan. Orduan, grafiko honetan daukaguna da lesioen inzidentzia, hau da, lesio zenbakia 1000 ordu bakoitzeko, barra berdeak emakumeak dira eta barra moreak gizonak. Orduan, kasu honetan ikusten dugu nola lesioen inzidentzia totala, entrenamenduetako lesioen inzidentzia eta partiduetako lesioen inzidentzia 130, 140 handiagoa izan zen gizonezkoetan. Orduan, gero, jakin nahi genuen lesio mota nagusien artean ia ezberdintasunik zegoen, eta lesio mota nagusiena futbolean dira muskularrak eta artikularrak. Baina, kasu horretan, ez genuen ezberdintasunik ikusi gizon emakumen artean. Eta lesio mota orokorren artean bakarrik ikusi genituen ezberdintasunak kontusioen kasuan. Hauek 5 aldiz ohikoagoak izan ziren gizonezkoetan. Kontusioak dira, bai aurkariarekin, edo objekturen baten aurka hartutako kolpen ondorioz gertatzen diren lesioak. Eta normalean dira, larritasun basuko lesioak. Eta lesioen larritasunarekin jarraituz, baita ere ikusi genuen gizonezkoetan lesioen inzidentzia bakarrik zela handiagoa larritasun gutxiko lesioetan. Hau da, kasu honetan, 1 eta 7 egun arteko baja eragin zuten lesioetan. Zeren eta, deigarria da, lesio larrietan, eta lesio larriak futbolean dira 28 egun baino gehiagoko baja eragiten duten lesioak, kasu horietan lesioen inzidentzia altuagoa izan zela emakumeetan. Eta gainera, bajan egondako egun kopuru totala, handiagoa izan zen ere emakumeetan. Beraz hemen kontraesan deigarri bat dago, lesioen inzidentzia orokorrean bai dela altuagoak gizonezkoetan, baina gero ondorioak larriagoak dira emakumeetan. Orduan, zergaitik lesio larrien inzidentzia handiago emakumeetan? Begiratu genituen lesio mota espezifikoak, ez? Eta hemen ikusi genuen bai belauneko eta orkatilako lotailuetako lesio larriak 5 aldiz ohikoagoak izan zirela emakumeetan. Eta hemen azpimarratu behar dugu aurreko lotailu gurutzataren haustura, ingelesez ACL delakoa, hau ere 5 aldiz ohikoagoa izan ziren emakumetan. 6 kasu eman ziren emakumetan eta 2 bakarrik gizonezkoetan. Eta hau lesio oso kezkagarria da, rekuperazio epeak oso luzeak direlako,
urtebete ingurukoak, eta baita ere etorkizunean, adibidez artrosia, pairatzeko arriskua asko handitzen dutelako. Baita ere, ohikoak emakumetan, eta hau aurkikuntza berria da, aurretik deskribatua izan ez dena, kuadrizepseko gihar lesioak 2 aldiz ohikoak izan ziren. Kuadrizepsa da izterreko aurrealdeko gihar multzoa. Bai? Gizonezkoetan zer? Bueno, gizonezkoak, esan dudan moduan, oso ikertuak izan dira, eta lesio bi hauek ohikoak direla badakigu, ez? Gizonezkoen futbolean lesio ohikoena beti iskiotibeletako gihar lesioak, kasu honetan izterraren atzealdeko giharrak, eta baita ere aldaka iztarte gune horretan ematen diren lesioak. Orduan, ikusten duzuen moduan, emakume eta gizonen artean ezberdintasunak daude lesioen inzidentzian, bai? Egia da, ezberdintasun hauen kausak ezagutzea komplikatua dela momentu honetan, bai? Eta agian hori izan behar dela gure hurrengo pausu. Ikertzea zergatik ikusten ditugun ezberdintasun hauek. Egia da, bai ezberdintasun biologikoak daudela gizonetan emakumeen artean, baina baita ere euren ingurunean edo beste faktore batzuetan, ez? Orduan hori izan daiteke gure hurrengo pausua. Dena den, prebentzio neurriak emakume eta gizonen beharretara zehaztu izateko begiratu behar duguna da ia ze lesiok eragiten duten denbora galeraren gehiengoa, ez? Orduan, grafiko honetan aukeratu ditut 6 lesio nagusi, eta gero daukagu baja egunen portzentaia, ez? Lesio bakoitzak baja egun totalaren ze portzentai eragin duen. Orduan, emakumeetan oso argi ikusten da, nola aurreko lotailu gurutzatuaren austurak bajan egondako egun kopuru totalaren 40% baino gehiago eragin zituen, ez? Oso deigarria da, eta dudarik gabe hori izan behar da emakumeen kasuan prebentzio esku hartzeen lehentasuna. Naiz eta, kuadrizepseko lesioek eta orkatilako lesioek ere, bajan egondako egun kopuru totalaren 10% baino gehiago ere eragin zuten. Gizonezkoetan, ez dago emakumeen kasuan bezain adibide argirik, pixka bat denbora galera sakabanatuagoa dago, eta kasu honetan orkatilako lesioek, iskiotibeletako lesioek eta aldaka iztarteko lesioek bajan egondako egun totalaren 10% baino gehiago eragiten dute. Konparaketa egiten badugu, emakume eta gizonen artean, aurreko emaitzekin bat, begira nola aurreko lotailu gurutzatuaren austurek eta kuadrizepseko lesioek denbora galera gehiago eragiten dute emakumeetan, eta bestalde, iskiotibeletako lesioek, aldaka iztarteko lesioek eta kontusioek baja egun totalaren portzentai handiago bat eragiten dute gizonezkoetan. Orduan, ondorio moduan, egia da, inzidentzia orokorrean altuagoa dela gizonezkoetan, baina hori da, badirudi larritasun basuko lesioen ondorioz, batez ere kontusioak. Zeren eta lesio larriak ohikoagoak dira emakumeetan eta bajan egondako egun kopuruare handiagoa da emakumeetan. Eta horren erantzule nagusia da, dudarik gabe, aurreko lotailu gurutzatuaren austura. Beraz, prebentzio neurriak zehazteko garaian, emakumetan argi dago lesio hau, belauneko lesio hau, izan behar dela prebentzio esku hartzen lehentasuna, naiz eta, orkatilako eta kuadrizepseko lesioek ere denbora galera adierazgarria eragiten dute. Gizonezkoetan esan moduan, bai iskiotibeletako gihar lesioak eta aldaka iztarte gune horretan gertatzen diren lesioak ohikoenak dira, baina noski ezin ditzakegu ahaztu orkatilako edo belauneko lesioak, batez ere belauneko lesioak euren ondorio larriak direla eta. Limitazio moduan, talde bat bakarrik aztertu dugu sexu bakoitzeko, beraz, orokortzeko gaitasuna oso txikia da, dena dela, uste dut, abia puntu interesgarria dela, prebentzio neurriak emakumeen eta gizonen behar espezifikotara egokitzeko. Norbait, lan hau publikatua dagoia da, beraz norbait interesatua badago begirada bat sakon bat edukitzera, hor daukazue artikula. Eskerrik asko zuen arretarengatik. Mila esker Jon, eta orain Izaskun Artolak aurkeztuko du.
Mila esker. Orain, Arantza Meabek kontatuko digu genero nortasunaren nahasketaren unitatearen izan dituzte emaitzak. Bueno, esan dizuedan bezala Izaskunek gida saldu dau, eta nik Gurutzetako Unibertsitate Ospitaleko emaitzak, zehazki ginekologiako zerbitzuan dauzkagun emaitzak azalduko dizkizuet. Dakizuen modura, gaur egun, osasun arazo modura onartuta daude genero nortasunaren nahazteak. Azken ikerketetan, Izaskunek esan dituenetan, Ipar Europan eta Ameriketako estatu batuetan egin direnetan, prevalentzia gero altuagoa dela ikusten da, ezta? Ikusi dugu, emakume transexualak 1.000 biztanletik 4,6 dira, hau da gizonezkotik emakumera pasatzen direnak. Eta gizon transexualak, nesketatik gizonezkotara pasatzen direnak, 1.000 biztanletik 6,8 gutxi gora bera. Orduan gero eta konsulta gehiago hasi ziren egoten Euskal Autonomia Erkidegoan, eta orduan ja 2009 urtean sortu zen genero nortasunen nahazteen unitatea. Unitatea multidisciplinarra da, eta lehen esaldu dizuen moduan, hainbeste espezialista daude bertan sartun da. Gure lanaren helburua da, genero nortasunaren nahazten unitatea martxan jarri zenetik, gure emaitzak aurkeztea ginekologiaren ikuspuntutik. Eta guk parte hartzen dugu, 3. etapan, hau da, sexu asignaziorako zirugian parte hartzen dugu. Hor sartzen dira zirugia plastiko eta konpontzailea eta ginekologoak. Horretarako ikerketa deskriptibo bat egin dugu, 2009 urtetik eta gaur egunera arte, eta daukagun datu basea aztertu dugu eta neurketak SPSS programaren bitartez egin ditugu. Unitatean bertan kontsultatu dute 210 pertsona helduk eta 42 pubertaro aurretik dauden umek, ezta? Eta ikusi da, literaturan deskribatuta dagoenaren alderantziz, gure inguruan gehiago direla emakume transexualak, 160. Gurutzetako ginekologia unitatera, 35 gizon transexual bideratu dira, gazteenak 20 urte eta nagusienak 44 urte, bataz beste 31 urte dituzte pertsona hauek, eta guztiak etorri dira ja dagoneko mastektomia bat eginda, zirugia plastikoko zerbitzutik. Ginekologiaren ikuspuntutik ez dabe eduki inolako sintomatologiarik eta guztiei planteatu zaiena izan da histerektomia, hau da umetokia kentzea, eta anesektomia, obulutegiak eta trompa kentzea laparoskopia bitartez. Dakizuenez, laparoskopia da modu honetako zirugia egiteko modurik seguruena, eta hemen jarri dizuet bideo bat nola egiten dugun, ezta? Umetokia lehenengo askatu egiten dugu lotailu biribila da umetokitik eta sabelormara doan lotailu bat, gero peritoneoa zabaltzen dugu plika banatzeko, maskuria banatzeko, da gero ja obulutegia eta falopioren trompak askatzen ditugu bertan dagoen pedikulutik. Laparoskopia bitartez, beti ziur gauden non gauden, eta laparotomiaren berrekuperazio tasak asko luzeagoak dira, eta pazienteari baja egun gehiago eta albondorio gehiago eragin ditzazke horregatik. Gero, 3. pausuan arteria uterinoak erretzen ditugu, eta azkenik umetokia ikusten duzue aske geratzen dela sabelormatik, eta umetokia ateratzen dugu, umetokia kentzen dugu. Kasu honetan, zirugia honetan, umetokiko lepoa utzi dugu, baina pertsona hauetan umetokiko lepoa ere kendu egiten da. Ez dut euki bideorik justo pertsona hauen zirugienetakoa, orduan ekarri dizuet beste bat, ez dena pertsona hauen. Eta emaitzak egia esan, guztiak etxera joan ziren 3. 4. egunean,
esan komplikazio larriegirik egon posoperatorioan, 189 ondo joan ziren, eta bakar batek behar izan eban beste laparoskopia bat, hemoperitoneo batek eraginda, ezta? Zirugia ostean, hilabete eta erdira kontsultan ikusten ditugu pazienteak, eta gehienek ongizate osoa zeukatela ziurtatu ziguten. Egia esan, zirugia hau eginda, gehienek beraien sexu koherentzi maila handiagoa lortu zuten eta esango dugu satisfakzioa bai horrekin batera. Eta lauk bakarrik, hau da, 11,4ak bakarrik jarraitu zuen edo egin zuen sexu aldaketa kirurgiko ondorengo kirurgia bat. Zirugia hauek konplexuagoak dira eta dauzkaten emaitza eta albondorioak ez dira hain jasangarriak askorentzat, horregatik ez da egiten. Ekarri dizuet argazki bat, nola geratuko litzateken faloplastia bat, eta esan dizuetan modura, honek albondorio gehiago ditu, zirugia konplexuagoa da, eta hau egiteko lortzeko plexu antebrakiala erabiltzen da, eta pazienteari hemendik ateratzen zaio neopene bat egiteko aukera. Horregatik, 35 horietatik 4 bakarrik pasatu ziren fase honetara. Orduan, ondorio modura esan, genero nortasunaren nazten tratamentua konplexua dela, ondo identifikatzea eta hautatzea dela, emaitza egokiak lortzeko, zirugia behin betikoa dela eta emaitzak ez direla itzulgarriak, eta horregatik da garrantzitsua talde multidisciplinarraren garrantzia. Hala ere, gure zirugiaren ongizate maila 100% hurbiltzen da, eta gomendatutako teknika esan dugun modura laparoskopia da, albondorio gutxien dituelako. Eta konplexuagoa eta onarpen gutxiagokoa da, sexu aldaketa kirurgikoa. Eskerrik asko. Mila esker, Arantza. Orain gaiak erabat aldatuko dugu. Txaro Otxandorenak aurkeztuko du. Karakorunen, Pakistanen islamiar komunitate bateko haur eta amentzako osasun proiektua. Eguerdion, ni Txaro Otxandorena naiz, eta proiektu honen parte hartzailea ere. Nik irakurriko dut, bestela ez dakit 10 minututan kontatuko dut nahi dudana. Así que Raquel Azkona izango dut lagun, eta berez aurrera. Garapenerako lankidetzan lanean hasi, eta gure komunikazio honek aniztasunari buruzko jardunaldi batzuetan aurkeztearen arazoik bidira. Bata bidean topatutako zailtasunak eta bestea proiektuak aurrera eraman nahi diren inguruak hain anitzak izatea. Geografikoki kokatzeak gure proiektua hobeto ulertzen lagunduko digu. Baltistan, baltiar gizon eta emakumeen lurraldea da. Pakistango iparraldean dago, Karakorun mendikatean kokaturik. Estaturik gabeko herria da. 500 kilometroren barruan lurreko mendikaterik basatiena da, eta 8.000 metroko menditatetatik 4 daude bertan. Bailara honetan, Indiarekin muga eginez aurkitzen da Baltistan, eta bertako Jose Bailarako 8 herrietan kokatzen da gure aktibitatea. 2.500 metro eta 3.200 metro arteko altueran daude, eta bertan 11.555 persona bizi dira. 6.055 emakume eta 5.230 gizonezko. Inguru honetara Islamabadetik iristea oso zaila sortatzen da. Errepide bakarra da eta ia 2 egun terdi behar dira iristeko. Bailaran sartzeko zubi bakarra dago. Baltiarren jatorria Tibetean aurkitzen da. Erlijioa budismoa zen, gaur egun musulmanak dira, eta islama da bertako bizitzan agintzen duena. Notableen komite batek ezarritako legeen eta arauren bidez antolatzen dute beraien komunitatea. Emakumeek ez dute bizitza publikoan eta sozialean parte hartzen, eta orain gutxi arte ez ziren eskolarizatuak ere izaten. Haurtzarotik beraien amekin lurra lantzen dute eta gero 12 urterekin eskontza hitzartu bat eta gero beraien senarraren familia esku geratzen dira. 14-15 urtekin aurrak izaten dituzte.
Ondorioz, beraien esku geratzen direlarik etxeko lanak, nekazaritza lanak eta etxeko txikien eta zaharren zaintza. Gizonezkoak, tradizioz, bailara iristen ziren nazioarteko espedizio desberdinetan mendiko portadore edo gidaritza lanak aurkitzen zituzten. Baina Anangapar bateko kanpaliku basean 2013 urtean izandako atentatua eta gero oso espedizio gutxi antolatzen dira. Eta honek bertako txirotasuna areagotu besterik ez du egin. Hau da, Baltistan Fundazioa 2001 urtetik lanean dabilen lekuan deskribapen txiki bat, eta bertan beraien garapen endogenoa bultzatu nahian gabiltza. Gure proiektu seme honen helburua gutxik ezagutzen duten arkaiz hori erakustea da, eskalatze gutxi lortzen duten hori zen, baina osasungintza osatzen duen mendi zoragarri honen parte dena era berean. Aurrekariak. Osasun egoera. Josebailaran ekipamendu eta higiene kaskarreko 8 oinarrizko osasun zentro daude. 8etako mediku bakarra eta 8 erizain, guztiz gizonezkoak daudelarik. Ondorioz, gizonezko langileak direnez eta beraien kultur ohiturengatik ez da emakumezkorik joaten zentru hauetara. Era berean, bideen egoera txarrengatik ezin dira herritar guztiengana iristen. Aurren, heriotz tasa altua da, bai Baltistan osoan eta bai Josebailaran. Naiz eta ez daukagun ratioen datu zehatzak 2006an egindako gure lehen diagnostikoan argi eta garbi identifikatu zituzten bai gizonezko eta bai emakumezkoek bakoitzak bere aldetik beraien heriotzaren arrazoi nagusitako bat haurdunaldia zela. Ondorioz, arrisku handienetako gizarte taldeak honako hauek dira. 5 urte arteko haurrak, 10 gazteak, 14 eta 19 urte bitartekoak. Adin handiarekin 40 eta 40 urte artean haurduen gelditzen diren emakumeak. 3 talde hauen artean herritar guztien 56,2 osatzen dute. Baina badaude beste faktore batzuk emakumeen egoera larria areagotzen dutenak. Gehienek beraien etxeetan izaten dituzte haurrak, osasun baldintza txarretan eta beraien familiartekoak hartatu. Adineko emakumeak, eskolarizatu gabeak eta analfabetu gabeak dira. Ondorioz, informazio eta osasun arreta eskasa jasotzen dute eta ez da beraien eskubideak erreklamatu ere. Haurdunaldi gaustiarrengatik edo jarraiengatik emakumeak ez dira ongi errekuperatzen. Ez dago inolako kontzientziarik haurdunaldian zaintzearen inguruan, eta ondorioz emakumeak egoera zailean aurkitzen dira haurdunaldi berri baten aurrean. Bertako osasun agintariek anemia tasa altuak aurkitu dituzte emakumeengan. Honen arrazoi nagusiena nutrizio faltarena da. Izan ere haurtzarotik mutikoei ematen zaie lehenbizik jaten eta gero neskatilei. Geografia eta klima ere aintzat hartu behar dira. Hotz handia egiten duenez, higiene baldintzak betetzeko zailtasunak sortzen dira. Garbitasun falta orokortua dago. Herritarrek garbitasunaren inguruan ez jakin handia dute. Faktore hauek eta oraindik guk ez dakizkigun beste batzuengatik, ama eta jaio berrien heriotz tasa altua sortarazten dute. Ondorioz, herritarrek gai honen inguruan kezka handia dute. Gure osasun taldearen lehen helburu bezala, haurdunaldia, erditzeak, erditze ondorena eta haur jaio berriak dira. Baina, nola eraman aurrera? Guk osasunerako hezkuntza plana identifikatu dugu egoera hau hobetzeko tresnarik onena. Kontutan hartuta, ez dela informazio pilatze batengatik ematen, baizik eta personak bere esperientzi, bizipen, jakintza eta egiteko moduak eskaintzen diena. Persona edo taldei bere egoeraren berri izan, hitz egin, jakintzara gerturatu eta erabakiak hartzeko prozesu integrala osatu. Gure alde, aurreko urtetako esperientzia izango dugu, eta kontra berriz, bertako osasun langile prestatuen falta eta baita gure gizarteko krisi ekonomika eta izandako
diru laguntzaren murrizketak. Horretarako, emakume profesional prestatuak eta baltiarren jakituna bilatzea dugu helburu. 3 urteko lanaren ondoren, emagin bat eta 2 mediku, emakume bat eta gizon bat, ditugu gure proiektu honetan oso interesatutak daudenak. Une honetan, bere lehenengo fasearen 2. urtean aurkitzen gara. Proiektuan helburuan lortzeko, honako ekintza hauek hasi gara. Emakumei zuzendutako ama haurren osasunaren inguruko kanpainak bultzatu. Gizonezkoi zuzendutako familiaren gaixotasunaren prebentzioaren inguruko kanpainak bultzatu. Eskoletan gaixotasunen prebentziorako hezkuntza plana bultzatu. Eta kontenidoak eta estrategiak hau aurrera eramateko. Hasteko eta behin, osasunaren promozioa norbanakoak eta komunitatea alduntzeko eta kapazitatzeko oinarrizko estrategia dela gogoratu behar da. Jarraitu nahi den estrategiak alde batetik osasun hezkuntza indartu nahi du, baita giza eskubideak bezalako sensibilizazio prozesuak babestu ere. Hau dela eta, parte hartuko pertsonak eta irakasleak dituzten jakintzekin, sinesmenekin eta gaitasunekin zerikusia duten kontenidu blokeak identifikatu dira. Horretarako, ekintza desberdinak antolatu dira. Ama haurren osasuna, sexu eta ugaltze eskubideak gaiaren inguruan, gizonei zuzenduriko ahalduntze tailerrak, eskoletako irakasleak osasunaren hezkuntzaren inguruko ekintzak. Eta laugarrena, zentro espezialitatu batean ama haurren osasunen inguruko ikasketa egiteko 2 osasun profesionalentzako bet. Lehenbiziko estrategia. Osasunerako, hezkuntzarako, teoriko eta praktika tailerrak ama haurren osasuna eta sexu ugaltze eskubiderik gaiaren inguruan. Aurreneko frase honetan 8 tailer, herri bakoitzean bat antolatu dira. Kaniz izeneko emagin prestatu, esperientziaduna eta balti hiztuna izango da beraien arduradun. Metodologia. Emakumeek bertaratzeko erreztasuna izan dezaten jardunaldi bakarreko tailerrak izango dira. Etorkizunean, emakume gehiagoren parte hartzea espero da, jende artean zeresana emango duela uste baita. Tailer parte hartzaile izango da. Bertan, parte hartzaile bakoitzak bere abiapuntua zein den adierazi beharko du eta amaieran bakoitzak aldatuko duen punturen bat identifikatu beharko du. Horretarako kanizekin aldez aurretik teknika desberdinak landu ditugu. 2. estrategia. Gizonei zuzenduriko kapazitazio tailerrak dira. Familiako gaitasunen prebentzioaren eta maskulinitatearen ingurukoak. Hemengo helburua emakumei emandako formakuntza osatzea da, era berean beraien ere familia osasunaren parte hartzen hastea eta ardunaldiaren eta erditze ondorenaren jakintza batzuk izatea. Aurreneko fase honetan, herri handienetan antolaturiko 3 orduko 4 tailer parte hartzaile antolatu dira. Saira medikua izan da formazio emailea eta bertako ohiturei jarraiki eztabaida moduan planteatu dira. 3. estrategia. Eskoletako irakasleek osasunaren hezkuntzaren inguruko ekintzak burutuko dituzte ikaslekin. Hasteko eskuak ongi garbitzen ikastea izango da. Kurso osoan eskolan landuko da eta 2. kursoan eskolara esku garbiekin etorriko dira. 2 eskoletan hasiko dira eta ondoren 8 eskoletara zabalduko da. Azken finean, helburu nagusia efektu bederkatzailea sortzea izango da. Hau, hezkuntza komunitate osoaren, gurasonetara ikasleen parte hartzea lortu. Horrela, lortu nahi dena da eskola bakoitzean komunak eta iturriak izatea, esate baterako. 4. estrategia, zentro espezializatu batean ama haurren osasunaren inguruko ikasketa egiteko 2 osasun profesionalentzat 2 ikasketa beka ematea. Deialdi bat burutu zen eta 2 beka hauek izendatzeko eta 2015 urte amaieran bertako osasun profesional bat Gilgiteko eskola espezializazio bat ikasten hasi zen eta 2. 2016an.
Osasun planaren egoera. Egun, gure proiektuaren 2. urtean aurkitzen gara, eta datu positiboak emateko moduan gaude. Komunitateak egin duen balorazioa oso altua izan da eta baita gurea ere. Zeren bertako osasun agintarien babesa jaso da, bereien lokalak utziz, gurasoen parte hartzea ere handia izan da komun eta iturriak ipintzeko lanetan, eta langile ere baimenak eman zaizkie ikasketara joan ahal izateko. Emakumeen tailerrak. 2015 urtean, Kanizemagina, 7 tailer eman zituen herri desberdinetako emakumei horretarako 2,5 edo 3 orduko ibilbideak eginez. Hauetan, 187 emakumeen parte hartzea izan da. Denek eskatu bezala, norbanakoen hobetze puntuak eta baita kolektibo gisa ere identifikatu zituzten. Adibidez, emakumezko osasun langile beharra edo geografia bitez haurdunaldietako arazoak atzemateko beharra. Hau dela eta, proiektuaren 2. urtetako lan ildo hauek sartu ditugu, eta 2016an Kanizek 54 tailer eskaini ditu. Guztira, 1.570 emakume heldu eta 10-15 urte arteko neskatilak parte hartzaile izan dira. Tailer hauetan haurdun dauden emakumei ekografia bat egin zaie. Haurdunaldi ugariak, fetoaren kokapena, arriskuak detektatzeko eta bat. Gizonezkoen tailerretan 2016an 4 tailer eskaini dira. 6 doktore emakumezkoa eskainita. Orain arte inoiz ikusi gabeko ekintza izan delarik bailaran. Parte hartze altua izan da. Egun, 58 gizonezkoarena. 2017aren urte hasieran beste 4 daude antolatuak. Oso positiboa izan da balorazioa, eta helburuak erraz bete izan dira. Gainera, lehen aldiz emakume bat zuzendu zaie gizonezkoei zer egin behar duten gaixotasunak aurre ikusteko edo emakumeak nola babestu haurdunaldietan erakusteko asmoz. Poliki-poliki, 2015ko martxoan kurso hasieran jarri zen martxan eskolako osasun plana. Baina 2016an lortu da irakasleen eta hezkuntza komunitate osoaren erabateko parte hartzea, auzolanean, iturria jartzez eta bar. Haurnasketa moduan, esan dezakegu orokorrean, eta azken finean ere esan genezake, Baltiar komunitatea ahaldunagoa eta formatuagoa dela oinarrizko osasun jakintzen inguruan. Eta azken haurnasketa bezala, gure gizartean aniztasuna bermatzeko beste begirada behar dela. Mila esker. Mila esker, Txaro. Bueno, orain ailegatzen daia azken komunikazioa, gaia erabat aldatuko dugu eta galdera batekin hasiko da komunikazioa. Jarduera fisikoa hobeto nago? Kaixo, esan duenez, ni itxaso sexmil baiarra naiz, Beraungo osasunetxeko residentea, eta lantaldean intzonekin prestatu dugun lana aurkeztera nator. Gure izenburua da jarduera fisikoa, hobeto nago. 50. hamarkadan arrisku kardiobaskularraren eta jarduera fisikoaren arteko harremana ikertzen hasi zen. Izan ere, The Lancet aldizkarian argitaratutako zenbait artikuluetan ikusi zen, adibidez, postarien ofizina batean ikusi zen, kaletan egun osoa oinez ematen zuten postariek, ofizinetan lan egiten zuten langileek, baina evento kardiobaskular gutxiago egiten zituztela. Bestalde ere, 2 pisutako autobusetan lan egiten zuten langileen artean ere desberdintasuna ikusi zuten. Egun osoa, 2 pisutan gora eta bera ibiltzen ziren kobratzaileek, egun osoa gidatzen ematen zuten gidariek, baino evento kardiobaskular gutxiago zituztelarik. Ordutik hainbat ikerketa egin dira eta gaur egun jakina da jarduera fisikoa
arrisku kardiobaskularraren prebentziorako onuragarria dela. Eta baita diabetes eta hipertentsioarako tratamenduaren lehendabiziko aukera izan beharko litzatekeela. Bueno, honen harira, Uharteko osasun eskualde basikoan ikerketa bat planteatu genuen. Ikusi nahi izan genuen, ea gure osasun etxeetan jarduera fisikoa preskribatzen zen ala ez. Eta orokorrean ikusi genuena izan zen oso gutxi preskribatzen zela, bakarrik 20an preskribatzen zela. Eta bestaldetik, egiten zen preskripzioa zehaztu gabekoa zela. Izan ere, medikoak ez daukagu horretan formakuntzarik. Orduan ze egitea pentsatu genuen, formakuntza hori dutenengana jotzea. Kiroldegiko teknikoekin batera programa bat sortu genuen. Botika gutxitu eta gehiago mugitu programa. Programa honekin, kontsultetan medikuek jarduera fisikoa preskribatzen zuten eta pazientek haien kirol errezetarekin kiroldegira joan eta bertan bertako kiroldegiko teknikoek paziente zehatz horri egokitutako kirol plan bat egiten zuten. Programa hau bi paziente motari zuzenduta zegoen, edo dago. Alde batetik arrisku kardiobaskularra duten pazientei eta bestaldetik gaixotasun osteoartikular kronikoak dituztenei. Eta, programan hasi aurretik, paziente guztiei ebaluazio bat egiten zaie. Zenbait parametro biologiko neurtu eta baita ere Eurocall test bat pasatzen zaie. Zer da Eurocall testa? Test honek pazientek antzemandako osasun maila neurtzen du. 5 dimentsiotan galdetuta. Lehendabizi, mugikortasuna, norberaren zainketa, eguneroko zereginak, mina ondoeza eta antsietatea eta depresioa galdetzen ditu. Pazienteek aukeratu behar dute, edo erantzun behar dute, ea dimentsio horietako bakoitzean, ea ez duten arazorik, ea arazo harin edo moderatuak dituzten, edo ea arazo larriak dituzten. Gero, erantzun horiei guk zenbaki batzuk ematen diegu, balioztatuta dauden ponderazio batzuk egiten dira eta emaitza bat ateratzen da, zenbaki duen emaitza bat. Eta orduan, guk gure lan hontan zenbaki horren bilakaera begiratu dugu. Bestalde, test honetan ere ikus eskala analogiko bat dago. Eta bertan, pazientek markatu behar dute, haien osasun egoera momentuan bertan ea zein den. Baina orain zenbaki baten dira. Orduan, gure ikerketaren helburua zein zen. Ikusi nahi izan dugu, ea jarduera fisikoa egiten, ea antzemandako osasun mailan hobekuntza egon den ala ez ikustea. Eta horretarako ikerketa analitiko bat egin dugu gurutzatutako kasu kontrol baten bidez. Horretarako, esan duan bezala, lehendabiziko kontsultan Eurocall testa pasa zaie eta gero hortik programan 3 hilabete eman dutenean berriz ere testa errepikatu zaie. Hauen arteko aldea begiratu dugu. SPSS programa erabiliko aldaketak ikusteko. Maitzei dagokienez, 51 pazientetako biztanleria aztertu dugu. 2 galera izan ditugularik. Hauen adina 28 eta 80 urtekoa izan da, bataz bestekoa 62 urtetakoa delarik. Eta generoari dagokionez ez da desberdintasun handirik egon. Grafiko hontan ikusten dugunez, antzemandako osasun mailan, Eurocollaren emaitzan, 10%ko desberdintasuna, hobekuntza egon da, urrian eta urtarrilan alderatuz. Honek esan nahi du, zenbaketara eraman da, pazienteek 10% hobe daudela esan dutela. Eta gero hau dimentsioka aztertuz, ikus dezakegu dimentsio guztietan arazorik gabeko pazienten kopurua handitu dela guztietan. Eta deigarriena da, mina eta ondoezan, hasieran ia 40%, mina edo ondoezarik ez zuten. Eta hortik 3 hilabetetara, ia 70%ak esan digu ez duela ez minik ez ondoezarik. Hau gero nahi bauzu denbora baldin baukagu azalduko dizuet, zalantzen momentuan.
ikus eskala analogikoari dagokionez, urrian pazientek 6,3 jarri zuten, bataz beste, eta gero 7% hobekuntza bat izan genuen. Eta bestalde Eurokol testaz gain, pazientei galdetu genien, ea programarekin, asterakoarekin alderatuz, ea nola sentitzen ziren. Eta gehiengo oso zabal batek 82%ak esan zigun hobe dagoela. Eta bestalde inork ez digu esan okerrago zegoenik. Ondorioz, taia amaitzeko, esan dezakegu jarduera fisikoa gure pazientengan onurak ekarri dituela, gutxienez antzemandako osasun mailari dagokionez, eta baita dimentsio guztietan ere. Bestalde, programa honek atxikimendu ona izan duela ikus dezakegu. Izan ere, 85%ak jarraitu du. Eta, lana egin genuenean, prestatu genuenean, 40 paziente bagenituen ere, gaur egun 110 paziente inguru daude, eta eguneroz pazientak sartu zoaz. Eta etorkizunera begira, ekainean beste valorazio zabal bat prestatuta daukagu. Berriz hasierako paziente guztiak hartu eta parametro biologikoak ere neurtu nahi ditugu, horretan aldaketarik egon den ikusteko. Eta amaitzeko, deialdi bat egin nahi dut, jarduera fisikoari dagokion garrantzia emateko. Mila esker itxaso. Orain badugu galderak egiteko tarte bat, orduan mesedez, Jose Ramon, Jon, Izaskun, Arantxa eta Txaro Igo. Badaude galderak? Tengo tanto Gasparet. Uste Arantza sala, itzen dezu uneko, kasi urbitzen dara uneko unera, satisfazio maila, abertiskat nahiko nuke, azalpen gehiago mantzen izake, dan, bereik esperotako emaitzan inguruan, nola genituko zen ebakuntzen ondorioz, unean bertan, gintzan jarraipena eta guenanik jabete bat ere izan zen, nola ebalatu zen hori. Gure satisfaziotaz esan dizuena da histerektomiarekiko, ez beste zirugiarekiko. Histerektomia eta obultegiak eta trompak entzen ditugunean, zirugia horren emaitza nola geratu dan, guk paziente horiek ikusten ditugu operazioa orduko, operazioa eta ingresatuta dauden egunetan, eta posoperatorio ondoren. Eta zirugiaren errekuperazioan hori da neurtzen dugun satisfakzioa. Ez beraien izaera edo horretarako gero beste test batzuk daude. Guk neurtzen dugu histerektomiaren ongizatea. Zirugia horren errekuperazioa nolako izan. Bada, Arantza dita. Aipatu duzu, hori, zela de transexualitatea, izango lehizatekela diskrepantxe bat dagoela, biologia eta psikearen artean, horrelako zerbait. Baina, ez dakit, goizan esan diren, gondan, bai inguruan, ere bai, nik ideetara bentsat, badagoela ezaugarri biologiko bat, horre bai, burmuinan, dirudi, bai da burmuina bat, eramaten duela, ume hori sentitzera, neska edo mutila dela, naiz eta bere genitala, edo ezberdin ezatea, orduan, dirudi ezin dela hitz egin. Fenotipikoki itxura ematen. Ja, baina biologiki dirudi badagoela zehoz burmuinan, ere bai, ez? Bai. Hori momentuz ezin da zozer hipotetikoa, edo ikusi daiteke ezberdintasun zerebral hori izateko, bai, hemen konkordantzia bat dago burmuina eta psikiaren artean, ez dago, ez?
Ni badut, galdera bat Jon Larruzkain entzako, bai? Entrenamendurako erabiltzen diren teknikak eragina izan daiteke zuek azaldutako lesioen artean edo? Ba, seguro baietz. Arazoa da ez dugula neurtu eta ezin dezakegula esan. Baina gure urrengo helburuetako bat ere da beste aldagai batzuk neurtzea, horien artean zen motatako entrenamendu egiten duten gizonezkoek eta emakume. Eta begiratzaile horrek eraginik daukan ere lesioetan. Momentu honetan ez dakigu, beraz ezin dut zure galderari zer gehiago esan. Bai, hemen nago. Bai, galdera bat da gurutzetako taldeari, ez da, entzun da. Jakin gure unokeia, zuek esan duzuia, zirugia laparaskopiora da, heldu diranenen emaitzak, ez? Ia daturi dauko zuen, zepizkat, lehen goizen esan danetik bebai, diskrepantzia hori, batek, pertsona batek zer sentitzen duen, eta gizarteak edo bero gorputzak zer dinoen artean, diferentzia horren arabera, zirugiara zuen unitatera doan jentetik, zenbatek onartzen daben zirugia egitera. Eta baita zirugia hori onartzeko edo eskatzeko zeintzuk izan daitekez arrazoiak, horbe barriro kontradizio baten jauzi gaitekez, hau da gizarteak eskatzen dabezan ezaugarriak bete behar dira, zen neurritaraino hartzen dien erabaki horrek esan daigun gizartearen presiopean, familiarenean, eta pizkat horren informazioa badeko zuen, igual ez deko zuen, baina jakin gura nuke nortzuk heltzen diren zirugiara, eta horra heltzeko bidean ze baldintza dago zan. Eskerrik asko. Lehen esan dugu modura, kasuak ja ondo hautatuta datoz, gu ez gagoz diagnostikoa egiten dan momentuan, guk ez dugu parte hartzen, guri bideratzen gaituzten paziente guztiak ja operatzera datoz. Danik datu horrek dauzkat. Osa, gugana datozenak ja ziur daude zirugia bat izan nahi da bela. Zirugia bat beraiek berez jaiotzatik dauzkaten barruko genitalak erausteko. Holan esateko. Osa, beraien nortasun sexuarekin bat ez datu zen barneko genitalak kentzeko zirugia da guk eskaintzen duguna. Eta horra datorren pertsonaia selekzio egoki bat egin da dator, ja beren identitatea ondo markatuta dauko, endokrinoarekin tratamentu bat jarraitu dau urte batzuetan zehar, eta horrengo pausua eta lehenengo zirugiaren lehenengo etapa da zirujano plastikoak egiten da bena, eta da ninago beti ere gizonezko transexualei buruz hitz egiten, hau da jaiotzaz emakumezkoen barne genitalak dituzte, baina beraiek gizonak dira. Orduan, horiek lehenengo egiten dutena da, beraien kasua onartuta daukatenean eta ja bizi hori daramatenean, lehenengo egiten dutena da, hormona, gizonezkoen hormona, testosterona hartzen dabe, ondoren bularrak kentzen dituzte, eta gure gana bideratzen dituzte, barne genitalak kentzeko. Orokorrean guztiak egiten dituzte pauso guzti horiek. Ze guk eskaintzen dugun zirugia esan ikusi duzu modua 3-4 egunetan, ja rekuperatuta zaude. Arazoa da ja urrengo pausua. Bai, ondo lantzen duzu, baina gitxigora beran zenbatek ez dugu horrako daturin. Nik idea bat egiteko, ez dakit ideari pez. Ez daukagu kontabilizatuta Euskal Autonomia Erkidegoan zenbate transexual daudezen eta zenbate operatu dira. Igual danak ez dira joan erakundera edo ez dute eskatu horren, ez da eskatu igual operazio bat izatea. Batzuk badaude izaeraz badakit kendu nahi dutenak hobeto sentiarazteko, eta beste batzuek igual barne genitalak bez diote eragozten beraien izaera hori jarraitzera. Orduan hori ez dakit. Zenbat geratzen diren beraien eumetokiarekin barnean da zenbaterik entzen diegu. Dakidana da 35 egin ditugula unitatea sortu denetik. Hori da daukadan datu bakarra.
Otxandorenari. Zer nolako trabak edo prejuiziok harrapatu dituzte erlijioarekin lotuta, emakumeengan edo gizonengan. Bueno, bi motatakoak izan dira, Lehenbizikoa personalak, nola nire kasuan adibidez landu dudan asuntoa zen hurbiltzen zaren einean, konturatzen zara, heltzen zaigun informazioa ez dela zerikustekorik dagoenarekin, hori alde batetik, baina bigarren aldetik ere Pakistanen azkeneko urtetan izan da atzera pausu nabarmenak ere, arlo horretatik eta politikoki ematen du pausuak ematen direla askatasunaren bidea nola baizte esateko, baina egia esan behar baldin bada erlijioa da agintzen duena, benetan agintzen duena, eta azken urte hauetan izan da islamaren fundamentalismoaren aurrerapen handia izan dela, Eta naiz eta gure gauden tokian oso baztertuta izan eta beranduago ailegatzen dira gauza guztiak, telebista bakarra dago Pakistanen, orduan nabaritzen da hori ere, orduan zailtasunak bi motatakoa izan dira, personalak eta orokorrak ere bai. Ez dakit erantzuten dizudan. Kaixo, oso interesgarriak izan dira, ahozko komunikazio guztiak, mi esker, eta uste dut Jon zela zure izena, eta badut jakin mina, ziurazki ez dago ezberdintasunik, baina ere ezberdintasun dagoen, zuk esan duzu lehen da biziko kategorian, bai? Ezberdintasun dagoen ez bakarrik entrenamenduaren aldetik, baizita errekursoen aldetik. Esan edan da, ez dakit, badute fisioterapia errekurso berbera, entrenamendu eta gero, alako errekursoak pentsatzeko, ez dakit, ezberdintasun bat aurkitzeko edo, ez dakit. Bai, hor, bi gauza. Gero, bigarren galdera, itxasoren entzat izanen da galdera. Esan duzu, 5 hilabete pasata gero, un paziente pasata izanen direla, bai? Jan badaudela, jardunaldiaren fizikoarekin. Duela hilabete pare bat edo irakurri nuen Donostin egun batean, Intxaurrondon hasi zirela programa berbera, programa baita jarduera fizikoa preskripzio programa batekin. Ez dakitea, informazio pizka bat eman diezadak esun, eman dezakezun pizkat, Intxaurrondon ze kopurua dagoen, eta ze arrazoiak izan daitezke pizkat uarteko ez dakit kopuru handitzaren ze ezberdintasun dauden. Mila esker. Nire galderari dagokionez, bai daudela ezberdintasunak emakume eta gizonen baliabideen artean. Eta nik bi gauza azpimarratuko nituzke. Alde batetik, mediku eta fisioterapeuta kopurua handiagoa da gizonezkoen taldean. Gehiago daude. Ez dakigu horrek eraginik badaukan, baina posible da, errekuperazio lanak, prebentzio lanak egiterako garaian, pertsonal gehiago edukitzeak, guzti hori hobeto egiteko aukerak handitzea, posible da. Eta bestalde, egia da talde honetan bai emakumeak eta bai gizonak profesionalak direla, estatusari dagokionez, baina noski, emakumeek beste lan bat eduki dezakete futboletik kanpo adibidez, ez? Eta orduan, bai da posible emakumeek denbora gutxiago edukitzea, adibidez lesioa prebenitzeko edo tratamenduak hartzeko eta horrelako gauzen. Beraz, egia da baliabideak ezberdinak direla, posible dela horrek eragina edukitzea lesioetan, baina oraindik ez dugu kuantifikatuz. Egin behar dugun zerbait. Eta nire galderari dagokionez, uste orain Intxaurrondon rotatzen egon naiz, eta zehozer galdetu dut, baina, zehazki ezakit. Baina bertan duten plana desberdina da.
alde batetik baukate talde bat osasuntxoa den jendearentzat. Talde horretan jendea astero edo 2 astetan behin kiroldegira doa eta hor jarduera fisikoari buruzko informazioa jasotzen du. Hola, bere kabuz edo haien kabuz egiteko. Eta beste talde bat dago gaixoak direnentzat. Eta talde hori kiroldegira doa, monitore batekin eta jarduera fisikoa egiten du. Talde, nahiko desberdinak dira, lehendabiziko taldean, esan zidaten, txanda, ezakitzen bat denborako txandak beteta zeudela, hilabete batetarako edo ezakitzen baterako beteta zeudela. Baina bestalde, gaixoen taldea nahiko urria zela. 10 pertsonetako talde bat atera nahi zuten eta alde batetik pixkat ezinean zebiltzan. Eta horren arrazoiak izan daitezke, alde batetik prezioan ikuste dut, hor ez zutelako oso egokitutako preziorik eta intxaurrondon eza oso auzo aberatsa. Hori bai eragina duela haientzat. Eta bestalde, nabaritu nuena izan zen orokorrean profesionalak ez zeudela oso motibatuta hori preskribatzeko edo ez zeuden oso informatuta eta bazekiten hori hor zegoela, baina ez zeukaten oso argi ez. Eta guarten desberdina da, udaletxearekin akorde batera iritsi delako, prezioak oso ondo daude, hilabetean bakarrik 2 eta 10 euro artean ordaindu behar dute, eta kiroldegira astean 4 doaz, oso planteamendu desberdina da. Baita hor, udaletxearen eragina handia da. Bueno, azken galdera, izango da gero posterrak aurkezteko tarte bat bilatu behar dugula eta gero bazkaria, bale? Desfibriladori azterita daukaten zuna horietan, ezakito zondoan nola detektatzen dian errezidioak, pentsatzen dut, arritmia berriro agertzen denean, desfibriladoria martxan jarriko da, eta beraiek enteratzen dira arritmian sartu atera egiten dian, nola dakizue errezidioak dut? Bueno, arritmia hau ez da beti hilgarria, askotan episodiak oso laburtsua dira, eta askotan 3 minutu baino gutxiagokak diranean sinkopea pairatzen dute, orden beti begiratzen da ea desfiladorean ze arritmia erregistratuta geratzen da. Eta hori ikusten da ea resididaden bat egondan ala ez. Beti ez dira zagaitik izan behar, baina sinkopea askotan dukate, arritmia honekin, fibrilazioa dagoenean gutxinez sinkopea badago. Eta hor geratzen da registratuta bai, arritmia hori. Bai, hor geratzen da bai. Posible da begiratzea gero aparatua eta hor dago registratuta arritmia. Zagaitik ematen gehiago emakumetan, honek ez du esan nahi hori, ikusi da hori, baina ikerketa handiagoa izan behar da hori benetan baieztatzeko. Bueno, pues bukatutzat, emango dugu ja Eusko Komunikazioak. Mila esker, oso argia, politak, motzak eta anitzak izan direlako. Mila esker. Orain, posterrak aurkezteko tartetxo bat badugu, posterrak kanpoan daude, joaten balin bagara, denen artean eztabaidatuko ditugu.